terraplanistak gonbidatu gabe ere, misteriozko saio bat egin daiteke. Hona hemen argi saiola. Oye, gaiten zioa, model. Argi saiola. Egia esan, gaur Madonaren kanta bezala. Saldu zea, Laika. Bueno, oso virgin ez naiz, baina... Vale, balio dit. Ez que misterio guztiak entendio. Olako txistekin. Ez du balio. Gaurko gaia badakizu zein izango da, ezta? Pero gauza serioa izatea. Eta izateak ez don bromak. Espero. Agerpenak edo aparizioak. Agarpen batzuk eukitut nire bizitzan zehar. Zu lehenengoa. Hola, Ama Virginia. Zu. Bueno, etzi bera eta baita ere Ama Virgin virtualekin aritu gara investigatzen pixka bat. Virtualak. Bai, @VirginMary oficial. hau da, interneten aurkitutako Ama Virgin desberdinak. Interneten aurkitutako, interneten edo zer goza gertzaik. Bakizu ze gertatu zen duela ezain beste Borjako exeomoarekin. Bai, hortxe ikusten dugu. Hori da. Izen zan tipa batek junzela garbitzen, eta izela produktu ez dakizen bat ordu eta bueltasun izan beno. Menudo cuadro, literalmente. Cuadro, hori da, gero arrazoi dakazu. Madre mía, tío. Nola beto gatze gaina. Jugada ondo atera zitzaian, zate Ceciliari esker, Andre onari bere borondate honez egin zula. Ez que nola uste jo Cecilia hori ikutzen. Baina gauza da intentzioa. Claro. Intentzioa parte hartzea da, importantiena. De Jesucristo apou. Baina gero jende asko jonda bisitan eta kamisetak eta merchandising asko atera dute. Eiotzen favore bat herrize, gero mundu guztitzea gundazen aurra herria bizitan. Asturiasera joaten bagara, Ama Virgin bat berriztatzen edo restauratzen saiatu dira, La Virgen de Nordes, eta hau gelditu zaie. Nordes. Nordes, Ginebra ona. Ginebra oso ona. Ez dakit beldurgarria da. Me cago en digo, izen. Eta erdian ere zer, Jesus? Niño Jesus, hor petxu ondara manare, Hoi nahi txain nabein ba. Garo ez ba. ez dakit ba oso polita de. Apur bat raro, ez? Ze begik eta bigotia eta dena jarri dira, Ama Virginia. Bai. Ez dut itzik. Bueno, artista oso realistak ere badira lintzen. Linzen, lumago linz. Austria, niko liz, ez da ekin utzioken. Eta Ama Virginia modu honetan errepresentatu nahi izan dute. Begira. Aia! Mira, Hor txe dago, Ama Virginia pixkat, a punto de... zango, atera nazue hau. Ama Virginia gehatu zan aurdun, inon launtza horik. A ver, baina suponitzea uxo batek lagaziola aurdun. San Josek motua edo astatxo hartu eta ambulategia juteko. Bakizu ni ambulatoion jaio nitzela, Eta nuna zu jaioa. hospitalin. Periodikun atean nitzen, porque azpeitiko ambulatoion jaiotzen lelena izan naiz. Zorionak.